Nagusiak 0 bat bi 0 0 Folklore Zuek pila tarotzekotan Nik badaukane poltsikotan Espresarik izan hartu lasaiman Probatuko duzu edozen momentutan Bueno, hemen dupla taldea, agurainetik, gaua estudiotan, tema pare bat jotzea. Agurra. La polla rekorsilda Gaurko gazteriak ez dakitxuz nortzan Berbenak hildia Zamagilek izera manitia nekatu inda Folklore, folklore Folklore, folklore Folklore, folklore Goxo gazi bazen jue Jantzitan ere belkrotun bambak Ikusi nitun gabonetako trampak Entzun nitun lehenengoz Helduek abestutako kanta Ta maoz urte tarteko Denbora izan dut ulertzeko Den aldatzen dugula Denak berdin jarraitzeko Herriko errutina, cannabis, kokaina Kuadrilla eta txaranga, beste buruta manga Ekitaldi manifak, korriak eta antifak Baia semanita, sintxan eta nopita La polla gozategi, futbol sekardutegi Komuneko partetan, kantadas dela eta Ikusi nahi ez bat duzu ete Hau biakatuko Folklore, folklore Folklore, folklore Folklore, folklore Goxo gazi bazen jue Folklore, folklore Folklore, folklore Folklore, folklore Goxo gazi bazen jue Gaua estudioak, dupla taldea, 21. Musikan hasten gara, pues cuando vemos el de la polla, el Viñarrock. Ikusi genuen hori eta hori izan zen el de, buah. Bederatzi 10 urtekin ja hasi ginen. Bederatzi 10 urtekin, hombre, agurain zen hor zegoen kriston musika mugimendua. Txikitatik, gure hobia izan da, ez? Txikitatik. Eta gero ja dupla... Eta dupla 2018an. Bai, bukaeran ja, bueno, udan ja hasi ginen grabatzen eta bukaeran ja publiko egin genuen, no? Más o menos. Faltan botatzen du zuzeneko hori, ez? Orain nola gaizki dagoen zuzenekoak emateko eta... La celebración de todo el curro que te has pegado en el estudio. Estudia da gehiago burua purtzea, ona, egun txarrak, egun onak, ez? Eta zuzenekoa beti dia... de risas. Ba, eta gustatzen zaigula ere, osea, a mí me encanta, hor egotea, somos unos frikis de... Bai, eta ordua sartza ditugu Ordua estudioan. sartzea estudioan... Gozatu behar duzu estudioan, baina zuzenekoa ere... Zuzenekoa da ja hori, la celebración, ja azkeneko... Bai. Oh yeah, el cruzadito. Ole. Zergatik dupla. A ver, Rural Kids gu gara. Osea, azkena hori izan bazen gure izena. Baina nola ahoskera edo Rural Kids jendeak igual gaizki izango nuen. Baina hori gure, osea, hortik sortu zen taldea, hori izan zen gure kontzeptuak. Osea, gu zer gea. Ez gea ni surferos, ni de playa, ni de... Osea, gu gea landaremeko bi ume. Eta hor jaio ezigea, gure lagunak ere horrelakoa dira, orduan hori gara gu. Ezin dugu hori ukatu. Edez izena, ni goratzen okurritu zitzaidan Madrilen en el metro.
¿sabes? Eta esan nuen, benetan es lo más auténtico. O sea, es que hori Madriden bizi, o Nueva Yorken egon zaitezke, baina beti izango zera un Rural Kid, ¿sabes? Más de pueblo que... igual ez dugu singleak, hainbeste singleatea behar, orain arte egin genuen gure albuma, eta ditugu 3 single edo, eta orain nahi dugu prestatu, kantak egin, orain nola ez dagoen ere presa hori ez daude kontzertu gehiegi, ari geha, kantuak egiten. Irekitako zauriak orbain bihurtu dira, lotuta egon garen gorputz libreak gara. 11 saiakeraren bueltan hasi da konpartsa, ikaduraren ostean bilakatu ginen hondartza. Taten aparetzen denean elkartuko gara bidean berriz zuetani. Aurretik daukagun bidaia eraikitzeko garaia baita. Beldur zarela badakit, normal hainbeste mobidakin. Izan paziente ez euki presa itxipa aldatzen gabiltza eta maite zaitut, hori soberan dakizuzuk. Hartu gure trainera, eskura daukagu bandera. Hegoaldetik iparraldera, mendi maikaletik kostaldera. Mataleen antzera, mugak zeharkatzera. Hegoaldetik iparraldera, mendi maikaletik kostaldera. Eskuak hartuta, orain 11 gara. Taten aparetzen denean elkartuko gara bidean berriz zuetani. Aurretik daukagun bidaia eraikitzeko garaia baita. Irekitako zauriak orbain bihurtu dira, lotuta egon gara, gorputz libreak gara. 11 saiakeraren bueltan hasi da konpartsa, ikaduraren ostean bilakatu ginen hondartza. Taten aparetzen denean elkartuko gara bidean berriz zuetani. Aurretik daukagun bidaia eraikitzeko garaia baita. Igual gustatuko litzaiguke batzuetan Modernos, aide. modernos, baina eske hori beti izango da gure sarma. Betirako. Rural Kids. Zuek bila tarotzekotan, nik badaukane poltsikotan, espresarik izan hartu lasaiman.